itxasoaren beste aldean. Utzidazu kontatzen izarren artean, utzidazu lastantzen hiru akorde hauetan, utzidazu kontatzen zederra den zu ikustea, utzidazu kontatzen zederra izango den itzulera. Maria Maitia, bihotz-bihotzez zorionak. Zuzendari eta lankide bezala apartekoa izan zara. Zure begi politaz eta irrifarre maitagarriaz oso gustora sentitu naiz zure ondoan eta zure zuzendaritzapean. Kalitate handiko emakumea zara. Eta lagun bezala urte asko eta asko zure berri izatea espero dut eta noizbenka elkartzeko aukera izatea ipuina konta ahal izateko. Horrela segi, Mariaje, belarrietatetik tira eginez, bezarkada erraldoi bat. Kaixo, Ama Jesus, zen moduz? Enterau naiz, zure familia zeo zer prestatzen ari dela zure urte betetzerako, eta hemen, oroitzapen batzuk botatzia pentsau dut. Ze iruditzen? Ni sarritan akordatzen naiz, alkarren onduan lan egiten genuen garai hartan. Zelako ondo, ederto konpontzen ginen. Han maia alkarren onduan, eta oso giro polita zegoen, bulego hartan. Trago batzuk ere pasau genitun, akordatzen zara, ikasle greba eta antolatzen zuten bakoitzian, zelan etortzen zen, han politiko famatu horren semia, udei, eta negoziatu behar. Alik eta ordu gitxien galtzeko, eta ze fundamento gutxi zekan. Zenbat aldiz esan genduen, toda la ciencia de la familia se la llevó el padre. En fin, hori, akordatzen naiz sarritan. Eta gero, momentu honak, zenbat, zelako ederto pasa genduan. Abendu inguruan. Zelan da, gabonak, oporrak hartu bihar, loteria, Santo Tomas, dana hor, inguru horietan, danok nekatuta, baina, kriston barriak botatzen gendu zen. Eta loteriarekin, akordatzen zara, beti, esaten zenio. Tokatu egin behar zaigu, eta bixar kontu zelan etortzen zareten. Telebistakoak etorri behar dira, eta zuek danak, ondo makillatuta, ondo orrastuta, ondo jantzita, ganoraz. Eta kontuz esaten dozuenarekin, klaro, ezin da esan, eskenik diru horrekin, zorrak kitatu, prestamua ordaindu, ez, alakorik ez, penarik ez. Guk esango dugu, bidai bat egingo dugu, edo ez dakiz ere erosiko dugu, edo bitxiren bat, edo oporaien bat, alako zeuzer. Hori da. Eta gero, bueltak eta bueltak emoten. Egisa da, Mariaje, arrazoia zenun. Zertarako kontau behar dugu hau, edo bestia, edo ben. Ez, gu aberatza ginen, eta benetako aberatzak. Eta badkizu zeatik. Gure inguruan, zure bezalako pertsonak genituelako. Profesionalki, nik ezagutu dudan ikasketa bururik onena. Baina, por goleada, eskatu eta eskatu eta eskatu, eta emoten zeundela, emote zeba. Ze habilidade. Eta gero, lagun bezala, eta pertsona bezala, lankide bezala, baina zer esango dut. Nik asko maitxe zaitxut, Mariaje. Eta hori. Ondo pasau, zure eguna, eta musu handi bat.
Kaixo Mariaje, 1000 kilo zorion, eta handatu. Kaixo Mariaje, Potzola, bueno, entera unai zure urtiak diela, osea, que lehenko eta behin zorionak, eta animo, bai, ia hobetzen eta rekuperatzen goia zen apurka-apurka. Eta bueno, honakoetan pasadizoren bat, ero kontatzen danez, nik zure izena entzutiez bat, beti etortze jatego gora, Elgoibarko institutura llegaun nintzen neguna. Bai, hanengoen izarreran bakarrik, zerein jakin ezinik, 2 ordu egon bihar zain, inok ez oztan kasurik eitzen, vamos, estaba más colgada que un pino, eta de repente, han urbildu jatan emakume guapa bat, begi politz batzukin, eta esan zoztan, eta zu nortzea ba? Me acuerdo como si fuera hoy, bai, eta hartu ninuzun besotik, eta institutuan pasilloetatik, eskilaretatik eruan dana erakusten, gelak, mintegisak, irakasliak aurkezten, eta bueno, ez dakizu zenbat eskertu naban nik hori, akordatzen naiz, bueno, pila bat. Bueno, gerora beti zurekin, beti alai, beti goxo, eta arek errekreuak gazteko minteixan, arantzakin eta begokin be, liburuak eta pelikulak eta komentatzen, oso recuerdo politxak. Bueno, ba, ia hobetzen zaren, ezta, eta datorren urtean bedanok ondo gauezen, ba, berriz udabarrixan ero elkartzeko eta baskaritxo bat eitzeko, bale? Bueno, Mariaje, guapísima, ba, musu bat eta gora bihotzak. Kaixo, Mariaje, zorionak, vas a cumplir 70 años y te deseo muchos más. Feliz cumpleaños, zorionak, ondo ospatu, eta gogoratu zaite ze momentu honak pasagin dituenan Elgoibarren. Eta asko goratzen naiz baita, nola hitz egin gendun zure bidaia intzen duna Grezira, aurten ekainan, joan izan Grezira, eta plaza sintagman egon izan. Eta asko goratu nintzen zutaz. Muxo handi bat, eta zorionak. Aupa, Mariaje, egunon, ondo izango zera pentsatu nahi dut. Aukera edera uman didatezu zoriontzeko eta mentxu, no, apa izatezela hitz egite. Badira, hilabete batzuk, deban elkar ikusi genuela, hankako arazo egin zemintzat pentsatu nahi dut, ia bera konpontzen joango dara. La alegria de la vuelta, deitzen genizun institutuan, hala, segintzia espero dut, horretan pello zan, jarraitzailea. Bueno, zorionak zuri, urte askuan, gorantzia Jesus Mariri eta seme alabei, eta gure aldetik, Mari Jose eta Bion aldetikan, muxo handi bat, animo! Zorionak, Mariaje, urte askotan. Ondo bizi. Mariaje, zorion asko, onena opa dizut, eta usten dute denontzate, osasuna, familiarentzat eta zure ingurukoentzat. Bezarkada handi bat. Hello, Mariaje. Hello. How are you? ¿Cómo está usted? Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Mariaje, zorionak beti. Txalo. Zorionak eta urte askotan, Mariaje, muxa handi bat. Musu. Mila musu. Agur. Egira nun nagoen, zu askotan hartu duzun geltoki paradan. Aizu, gar zure urte betetzea, ze esango dizut. Onena opa dizut. Egia da, edade batetik aurrea gero eta itxukin geisha, gotera geisha agertzen dira. Eta bueno, hasi zaizkigu ateratzen, baina bueno, oraindik zenbat urte eder tokatzen zaizkigu bizitzea. Bueno, bauxe. Betiko laguna, gazte hasi ginen gu ezagutzen alkarri barkatu. Ba, hoxe, Donostiko etxian, Kaie Loiolan, han esatu ginen, Franco garaian, gure txampainan egon zan, denboratan, ondau arte frigorifikon, bueno, zema gauza dazkago elkarri kontatzeko, eta kontatzen ditugu maiz, ez da,
Bueno, Maria Je, matxo hundi bat, eta izan holaxe, zean bezala, kerezuna, kerralde, nik esaten dizudan bezala. Bueno, matxo bat. Kaixo Maitia, Soriona, ya me has pillado, ya me has cogido, Bueno, te deseo de todo corazón, Maria Je, que mañana seas muy feliz, que mucha gente se acuerde de ti, y no solamente mañana que seas feliz y que se acuerden de ti, sino el resto de tu vida, Bueno, ya sé que todavía andas mal con el pie. Ya te llamaré en otro momento. Ahora yo ando un poco resfriada, pero bueno, ya te llamaré y ya hablaremos como solemos hablar, nuestras charlas. ¿Vale? Un musu grande, grande, grande. Y cuando te vea te estiraré de las orejas. Venga, aio Maitia eta Soriona. Bialdu nahi diot. Bezarkada handi bat, Zorionak esan, eta zaizune partetikan. Maria Je, bolia beti aurrera, Gu fuerte gea eta beti aurrera. Muixo handi bat Maitia. Maria Je, mua. Cariño, mira, aquí estoy, ya sabes lo que estoy haciendo, ¿no? Ya sabes en qué lugar estoy. Entonces, he encontrado un compañero, y mira qué nivel tiene, que lee el periódico, a la vez fuma, y aquí estamos, haciendo unas risas los dos. Bueno, cariño, ya sabes que te quiero mucho, que te adoro. Espero que dentro de muy poco, bueno, puedas bailar el aurrescu. Nada, tranquilidad, paciencia, porque te queremos mucho, mi vida, ¿vale? Bueno, mucho handi bat. Agur, Maitia, agur, mua. Jakilo zorion dizu eskaintzen. Zorionak Maria Je, 70 urte. Jo, ez dira egunero betetzen, Bueno, ondo ospatu. Eta zaindu zaitez. Urte hobeak etorriko dira, seguru eta. Musu handi bat. Agur, urte askoan. Zorionak Maria Je, aupa reala, aupa. Zorionak Maria Je, egun ona pasa, ea benetan deban pasatzeko aukera daukazun. Agur, Pelaio! Oso ondo mama bihotxak egin dizkizut. Marrazkian zera behar dituzu. Asko maite zaitut eta marrazki oso polita egin dizut domina bezalakoa. Zorionak Maria Je. Zorionak mama, musu handi bat. One more time. Berriz. Zorionak mama. Esan zuk. Zorionak mama. Oso ondo pasa, mama. Nola esaten da maite zaitut? Maite zaitut. We love you, Sam. We love you. Musu handi bat. Zorionak, 70 urte gaur, eta urte askotarako, musu handi bat. Zorionak ama, 70 urte, eta jotasua, aurrera bolie. Maria Jesus, Maitia, gaur zorionak zure urtebetetzea da eta musu handi bat.